Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorriak Xaloa telebistara egunez egun Iruin herriko txaketa zaratak saioan gaituzue. Gaur ekainak 8 dugu, osteguna, eta gaurko elkarrizketetarako bi proposamen izanen ditugu. Lehenik eta ben kultura kontuak, gaurkoan Berriozarko kultura teknikaria izanen dugu, Fermin Irigoyen, ekaina honetarako prestatu duten egitaraua azaltzeko. Eta ondoren, ekintzaileen inguruan hitz eginen dugu, Mondragon Unibertsitateko bi ikaslearekin egoteko aukera izanen dugu, Pitch and Beer proiektuaren inguruan hitz eginen digute gaurkoan, Iker Legarda eta Mikel Iribarne Garaie. Gainera gaur arratsaldean bertan Gaztediaren etxean izanen dira proiektu honen aurkezpenarekin. Eta bukatzeko zaratak tartean gaurkoan, ostegunero egiten dugun moduan, saretik izanen dugu. Hori baino lehenago egunero bezala, Aitziberriturriarekin lerroburu nagusiak. Arratsaldeon Larraitz, hauexe dira gaurko egunak utzizkigun titularrak. Hauexe dira egunak utzizkigun albisteak gaurkoan. Nafarroako gobernuak 2017-2020 gazteriaren foru estrategia eta 2017 eta 2019 bigarren gazteriaren plana onetsi ditu. Bertzeak bertze gazteen emantzipazioa sustatzea bultzatuko dute. LGTBI eta berdintasun sozialerako lege proposamena eztabaidagai dute gaur Nafarroako parlamentuan, geroa bai EH Bildu ahal dugu Ezkerra eta PSN-ren ekinez. LGTBI fobiari aurre egiteko neurriak hartuko ditu gaur hona hartzekoa den lege berri honek. Eta Iruñako udala Etxabakoitzen aparkaleko handi bat zabaltzea aztertzen ari da. Udalekin jarraituz, merkataritzarekin hiriago izeneko programa aurkeztu dute. Ekimen honen helburua da auzoko establezimenduak auzokidei hurbiltzea eta merkataritzaren presentzia hiriaren bizitzan sustatzea. Aurrera eginen dugu albisteekin eta adibidez, Delak eta Alabek Nafarroako lan hitzarmenei lehentasuna emateko helburuarekin bilera egin dute zen patronalarekin eta sindikatuekin jarraituz eta kasu honetan Elarekin jarraituz, hilaren 15ean eta 16ean bere 14. kongresua egingo du eta bertan euskaraz lan egiteko eskubidea aldarrikatuko du. Eta kiroletan osasunak Basilevitzekin kontratu eten ondoren Diego Martínez Galizarra izanen da taldeko gorritxoen gidari. Eta albistekin jarraituz, Pitch and Beer ekintzaientzako ekitaldia iritsi da Iruñara. Pentsamendu kolektiboari buruzko eta gazte ekintzaien arteko networking ekitaldia gaur arratsaldeko 7 izanen da Gazteriaren etxean. Eta albistekin bukatzeko gaur ortzeguna kantu eta hitzaren zikloaren barruan bidaia taldea arituko da. Arratsaldeko 8etan erramezelaxe, erraldoien txokoan. Eskerrik asko Aitziberriturria, aurrera egin dezagun egunkarietako azalekin. Diario Navarra egunkariari dagokionez, gaurkoan lerroburu nagusian, Nafarroako ikasleen 35%ak ez du bigarren batxilergoa gainditu eta ez dute selektibitate berria eginen. Ez gaindituen kopurua 5 puntu igo da aurten eta froga honi dagokionez 2017 urtean 2926 ikasle nafarrek eginen dute aurtengo selektibitate berria. Argazki nagusian gaurkoan bi banku ditugu, Popular eta Santander, izan ere Popularren hiltzoriarekin amaitu du Santander bankuak. Argazkian Madrileko kale batean ikusi ditzakegu fusionatu diren bi entitateak. Eta bestalde bukatzeko beste bi albiste gehiago nabarmenduko ditugu, batetik Ignacio Etxeberria Londreseko biktimetako bat da, identifikatu egin dute. Eta bukatzeko bero kolpea Nafarroan 35 gradura iritsiko gara gaur bertan. Aurrera egin dezagun Diario Noticias egunkariarekin. Lerroburu nagusia kauxe dio gaurkoan, Popularren kontua duten 75.000 nafarrek segurtasuna bermatuta dute. Santanderrek euro batengatik erosi du eta 7.000 milioiko kapital zabaltzea eginen du.
300.000 akziodun eta bonistek inbertitutakoa galduko dute, eta Nafarroan bi bankuek 377 langile dituzte osotara. Gaurko argazkiko protagonistak nafartar ikasleak ditugu, urduritasuna ikasleen artean selektibitate lehen egunean, atzo egin zen selektibitate berriaren lehen azterketa, 17.700 azterketa eginen dira osotora 3 egunetan. Bukatzeko bi albiste gehiago, UPN alderdia Ultzamako ikerketa oztopatzen saiatzen ari da, eta bukatzeko Nafarroak 154 milioi bideratuko ditu gazte planean. Bestelako kontuak gara egunkarian, Lerroburu nagusian eta argazki handi batez lagunduta, Ibon Iparragirre Alkala Amekora itzultzaren beldur da, duela aste bat pneumonia larri batekin ospitaleratu zuten Madrilen, eta familiari analisiak ukatu dizkiote. Argazkian, Ibon Iparragirreren ama ageri da Gregorio Marañon Madrileko ospitalaren aurrean. Beste 3 albiste gehiago gaurko azalean, Legebiltzarra eta Khomeiniren hilobia gogor joz, ISIS oldarka sartu da Iranen. Bestalde, Britania handiak May ala Corbinen artean erabakiko du gaur, eta bukatzeko 13.000 euskal ikaslek eginen dute selektibitatea egunotan. Aurrera egin dezagun berria egunkariarekin. Lerroburu nagusian eskolan jazarpena jasaten du 5 ikasletik batek gora egin du datuak. Iseiren inkesta batek agertarazi ditu datu hauek, lehen hezkuntzan 23% diote bullyinga bizitzen dutela eta DBH-en 19%. Irakaslei baino gehiago lagunei kontatzen diete edo familiari. Eta gaurko argazki nagusian hauxe dugu, Iranen ere agertu da Estatu Islamikoa, Teheranen 2 atentatu egin dituzte parlamentuan eta Khomeini Ayatolaren mausoleoan, eta 12 pertsona hil dituzte gutxienez. Bukatzeko institutu batek salatu du erdaraz eginarazi dietela Legebiltzarreko ertzainek. Bukatzeko joan gaitezen Euskal Herri Irratiko agerkari digitalera. Lehenik eta behin, LGTBI berdintasun sozialerako legea aurrera atera da eta parlamentuko argazki handi bat hortxe ikusi dezakegu. Bestalde, frankismoaren esklaboak gogoan, hortxe ere beste albiste bat, eta bukatzeko Paris 365 jantokiko istorioak liburu batean laburbildu dituzte. Ekainak 8 dugu gaurkoan ostegune, ikus dezagun zenelako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko merkataritzarekin hiriago programak jardueraz beteko ditu, Iruñeko auzoak ekainean Sanferminetako kartela hautatzeko lehiaketaren 89. kartelen erakusketa tartean izanen da. Programak ekainaren 9. uztailaren 4 bitartei iraunen du eta Zabalguneko eta Ermitagainako udal merkatuek parte hartuko dute. Iruñeko udalak lehen aldiz LGTBI proiektuak diruz lagunduko ditu, errespetu eta berdintasuna sustatuko dituen eskaerak ekainak 15 arte aurkeztu daitezke. Bestalde, ekintzaileentzako saio berezia eginen da gaur Iruñean, Pitxan Bir gaztediaren etxean izanen da arratsaldeko 7:00. Eta Zibibox sareak ikasturtea Juslarrotxa Zibiboxan itxiko du erakusketa batekin, 950 lan baino gehiago ikusteko aukera izanen da. Kontu gehiago Iruña aldean, kultura eta musika kontuak Bidaia taldearen azken lana entzuteko aukera izanen da gaur, erraldoien txokoan arratsaldeko 8:30. Eta Iruñeko udala txakurrentzako eremuak mantentzeko konpromezua hartu du onartutako adierazpen baten bidez. Bestalde, Iruñeko udala Etxabakoitz auzoak autoentzako parkin handi bat eraikitzeko proposamena aztertu eginen du.
Udaleko mugikortasun eta segurtasun arloek aurkezpen bat egin dute Madalenako eremuaren inguruan, izan ere trafikoaren inguruan aldaketa batzuk eginen dituzte aipatutako leku horretan. Eta zentro komunitarioetako kudeaketaren inguruko jardunaldien bigarren zatia ospatuko da asteburu honetan Txantreako liburutegian eta Kondestable jauregian. Aurrera egin dezagun Uharterekin lehenik eta behin. Uhartek 7 bizikleta eman ditu Saharaztan proiekturako. Uharteko udalak 7 bizikleta emanen ditu udan Saharatik Elizondora etorriko diren haurtalde batentzat. Eta bestalde Anaietasunaren jaietako kartel lehiaketari dagokionez, lanak aurkezteko epea uztailaren 31an bukatuko da eta udaletxeko bulego orokorretan entregatu behar dira. Bestalde, kalean dago jadanik musika eskola, euskara, kultura eta gazterirako udal zerbitzuek 2017-18 ikasturterako egiten duten ikastaro eta tailerren eskaintza. Eta Uharterekin jarraituz, udako hiri kanpaldiei dagokionez, matrikulatze izen ematea maiatzaren 29tik ekainaren 9ra egin daiteke udaleko erregistro orokorrean. Eta aurrera egin dezagun Xulapaingo bailararekin, ekainaren 17an Trinitatera erromeria eginen da, aurreko urteetako parte hartze txikia dela eta udala ez da joanen. Eta bukatzeko joan gaitezen Elortzibar aldera. Elortzibarreko udalak egunotan udako kirol jardueren berri eman du, xehetasun guztiak udal web orrialdean dituzue. Ostegunero egiten dugun moduan gaurkoan ere Nafarroako Parlamentura joanen gara politikari desberdinekin hitz egitera. Aste honetan Nafarroako banderaren defentsan antolatutako manifestazioaren berri emanen dizuegu politikarien bitartez. Gaurkoan Kristina Altuna izanen dugu UPN alderditik, Jokin Kastiella Geroa Bai alderditik eta Laura Perez Podemosetik. Asteburu honetan ikusi dugu ekitaldira gerturatu ziren nafar guztiek era baketsuan adierazi zutela bere iritzia eta hori azpimarratzekoa da. Bera ekitaldira gerturatu ziren batez ere bere ikurra, Nafarro hon ikurra eta geurea den ikurra defendatzeko eta egitura publikoa guztietan batez ere geurea den ikurra jartzeko. Azpimarratzekoa da baketsua izan zela, gainera musika ere entzun izan genuen, euskeraz hitz egin zen, denok batzeko ekitaldi bat izan zen, eta tamalgarria agian gobernua sustentatzen duten lau alderdiek modu baten edo bestean saiatu ziren ekitaldi hau txikitzen, azken finean ikusi zirelako adierazpen desberdinak esaten ultra zen ekitaldi bat zela, ekitaldi hau antolatu zuten 3 elkarteak ultrak zirela, estrenistak ere izan zirela esaten zuten, eta hori ekitaldia modu baten edo bestean txikitzeko intentzioa zeuken atzean, eta kaso hauetan azpimarratzekoa da batez ere azkenean errespetuz egineko ekitaldi bat egin zela, izan zela, eta denok batzeko manifestaldi bat izan zela. Argi dagoena da aldaketaren aurkako manifestaldia izan zela, Nafarroako banderaren atzean ezkutaturik. Lotsagarria iruditzen zait Nafarroako bandera, denon ikurra den bandera hori erabili izana, bai gaur egungo gobernu demokratikoaren aurka egiteko, bai eta manifestaldiaren leloarekin ezer ikustekorik ez zuen posizio politiko bat defendatzeko. Hau da, gaur egungo gobernuaren alde ez dagoen boto emailearena, bai eta alderdiena. Kontutan izanik, manifestaldi horren babesa izan zutela hainbat alderdik. Jarrera bezala rebantxista iruditu zitzaidan eta modu bezala esan duan modua lotsagarria. Denon ikurra, baino bakar batzuen ere eserkia. Bestalde, kontutan izan behar da,
Nafarron bandera defenda dezagun lelo horren atzean hasierako bekatua zegoela, kontutan izanik Nafarroko bandera ez dagoela inongo arriskuan, eta beraz emandako leloak eta ikusi nahi izan zuten panorama, hau da Nafarroako bandera gaur egun arriskuan dagoela, gezur hutsa dela. Manifa guztiak guretzako badute ziegitasun osoa eta oinarrizko eskubidea dena inean manifestatzeko eskubidea guretzako oso ongi dago, hiritarrok eskubide hori burutu dezagun. Hori bai, normalean egiten da helburu zehatz batekin, eta kasu honetan ez genuen zehazki zein zen helburua ezagutzen, batez ere Nafarroako ikurrak eta ikurrina ez dagoelako zalantzan, guztiok badakigu zein den gure bandera, eta zentzu hortan Lorafnak dioen moduan, nahiz eta ikurren legea bertan bera utzi, hauek gure erakundeetan eta espazio guztietan egongo dira zalantzarik gabe. Eta batez ere ikurrak zer dira, hori da geure buruari egiten diogun galdera. Normalean ikur horiek guztion batasuna bermatu beharko lukete eta guztiok bat egin haiekin identifikatuz. Eta orduan, zentzu honetan datosten eztabaidak dira zergatik bakarrik Nafarroako batzuk eta ez guztiok egite dute haiena guztion diren ikurrak. Eta guretzako, gure ikuspuntuz, hobe egongo litzateke Nafartarron eskubideak defendatzea, eta ikurrak baino, nahiz eta ikurrak garrantzitsuak izan ere, ikurrak baino guztion eskubideak defendatu, hau da, hezkuntza, osasungintza, errenta bermatu bat, edo oinarrizko errenta bat, enplegua, eta hortarako bai defendatu beharko genituzke ematen ari diren aldaketak eta haratago joan ere. Manifestaldia gerturatu ziren nafar guztiok modu baten edo bestean esaten zuten gobernuak bertan bera utzi zuen simboloen legearen kontra zegoela, erabaki horren kontra zeudela, modu baten edo bestean egitarau eta eraikin publiko guztietan ikur bat nahi dutelako, Nafarroan ikurra nahi dutela, eta ez beste ikur bat. Openetik beti esan dugu, etxean bakoitzak edozein ikurra izan dezakela, nahi duen ikurra, baina eraikin publiko guztietan Nafar guztiok ordezkatzen dugun ikurra jarri behar dela, eta azken aldean ikusi ditugu adierazpen desberdinak, azkeneko adibidez Iruñako alkateak esan du adibidez San Ferminetan udalan ikurrina nahi duela, horrelako kasutan asteburuan entzun genuen mezua zera izan zen, azkenean eraikin publikoetan Nafar guztiak ordezkatzen dugun ikurriak jartzea. Nafarroako bandera azken urte hauetan askok eraso izan dutela iritze dezaket. Zer da Nafarroako bandera erasotzea? Nafarroa bera erasotzea, Nafarroaren interesan alde ez egitea, eta nire ustez frogatua izan da azken urteetan eta krisialdi ekonomikoak horrela ere eraginda Nafarroak zerbitzu publikoak galdu dituela, Nafarroak bere autogobernuaren defentsan utzikeria egin duela, Nafarroak bere hitzarmen ekonomikoaren bataila politiko horretan ere ez dela mailan egon, eta guzti horiek izan daitezke Nafarroaren banderaren erasoa. Horren aurka, nire ustez orain egiten ari dena justu aurkakoa da beraz Nafarroaren defentsa, Nafarroaren banderaren izugarrizko defentsa politiko mailan eta simbologia mailan ere. Ez du inork Nafarroako bandera erasotu, etor daitezela bai parlamentura, diputaziora, edonora, eta ikus dezatela nola Nafarroako bandera hor dagoen eta ez den deus ere gertatzen. Beraz, banderak defendatu egiten dira pertsonak ere defendatuz eta batez ere pertsonek ditugun eskubideak defendatuz eta beste politikak eginez. Hemen antzematen dena da nola
ustelkeria kasuak ateratzen direnean, nola bai UPN, nola PPren kasuan ikuste ditugun nola sikapak dituzten edo paraiso fiskaletara eramaten duten haien dirua, Aberria ez da horrela defendatzen eta guk defendatzen dugu banderak baino pertsonen eskubideak eta pertsonen ongizatea defendatu beharko litzatekeela. Eta politikariekin jarraituz ikus dezagun aste honetan zenolako azalpenak ematen dizkiguten gai librean. Azken astean ezagutu izan dugu Altsasuko gazteen auzia Auzitegi Nazionalean epaituko dela eta terrorismo delitu moduan ere kalifikatua izan dela. Gure iritziz, zeharo neurrigabea da kalifikazio hori, kontutan izan behar dugu hasiera batean balizko zauri lesioak edo zauri delituak kalifikazioa zuen gertakari hori azkenean balizko terrorismo delitu bihurtu dela. Gure ustez, inondik inora zentzugabea, inondik inora justua eta gaztei eragiten ari diren suframendu horrekiko elkartasun osoa adierazi nahiko genuke. Horrelako auziak eta horrelako kalifikazioak gogoratu behar dugu Espainian gerta daitezkeela kontutan izanik kode penalaren 573. Artikulu horretan terrorismoa zer den nahiko modu lausoan kalifikatzen duela. Horrelako idazkera, artikulu horren idazkera, nazioarteko erakunde askok, nazio batuen erakundeak besteak beste kritikatu egin dute eta nazio mailako aditu askok ere kolokan zalantzan jarri dute erredakzio hori. Neurrigabetzat jo daitekelako eta ikus dezakegulako nola gau batean gertatutako liskar baten ondorioz Altsasuko gazte batzuek pairatzen ari duten sufrimendua ere neurrigabea dela. Auzi honek eluke inoiz Iruñeko auzitegietatik irten behar izan eta horren zeharo aurka gaude politika mailan egin daitekeena egiteko prest gaude, kode penalaren artikulu horien aldatzea ere eskakizun zilegia da eta horretan jardungo dugu. Horrelako sufrimenduak, horrelako bidegabekeriak ekidin ahal izateko, oraingo kasuan eta etorkizunean ere. Espainiako errege eta erreginaren bisita dela eta atzo Nafarroako Parlamentuan deklarazio instituzional bat onartu egin zen non eskatzen den ea noizko izango dugun Espainian, estatu mailan erabakitzeko eskubidea bai monarkia edo republika nahi dugun erabakitzeko. Deklarazio hau emango zaio eta eramango zaio etxe errealari eta Nafarroatik eta Nafarroako erakunde publiko batetik goieneko instituzioari eta jefe de estado delakoari inork aukeratu ez duen errege horri eskutan ematea zein den erakunde honen eta Nafarroako Parlamentuaren eta hiritarron iritzia eta eskaera oso ongi iruditzen zaigu. Elkarrizketekin aurrera eginen dugu, lehenago esan dizugun moduan, lehenik eta behin kultura kontuak izanen ditugu, Berrezarko kulturteknikariaren eskutik Fermin Irigoienekin. Eta bestalde, bigarren elkarrizketan gaurkoan, ekintzaileen mundua ezagutzeko aukera izanen dugu, Pitch and Beer proiektuaren bidez, hau dena aurrera eramaten ari diren bi pertsonarekin egoteko aukera izanen dugu gaurkoan, Iker Legarda eta Mikel Iribarne Garaiekin. Gainera, azpimarratu behar dugu gaurkoan arratsaldeko 7:00 Gaztediaren etxean izanen direla. Eta bukatzeko, zaratak tartean gaurkoan saretik.